Izaskuna segin olaza naiz, Nafarroan ikasi nuen, arkitekta naiz, doktoretzan ere egin nuen, eta orain Euskal Herriko Unibertsitatean hirigintza klaseak emate ditut. Eta orain dela bi urte, zuzendaritza taldean sartu nintzen, eta kultura eta ikaslego eta euskera arloak eramaten ditut zuzendaritza orde batean. Karrera bukatu nuen 2001, eta 2007 bukatu nuen doktoretza. Orduan, zer gertatu zen momentu hartan, eman zidaten aukera unibertsitatean irakasle bezala gelditzeko. Orduan, bain neukan argi momentu hartan, kanpoan ere saiatu nahi nuela, kanpoan ere bizitza profesionala, ez? Pixka bat akademiara eraman, ez? Ze esagutzen nituen zenbait irakasle, bakarrik teorikoak zirenak, eta ikusten nuen gainera hirigintzan eta tokatzen zitzaizkidan klaseetan oso interesgarria zala bizitza profesionala klasetara eramatea. Ze hirigintza egitea bada luzea, oso luzea, epe luzeko proiektuak dira, eta udaletxetan direnez politikak ere asko eragiten die. Orduan, bati balio zaiona, urrengoari ez zaio balio, eta, bueno, noa indik dauzkat mahai gainean, ez dakit orain dela 10 urteko gauzak, ez. Unibertsitateak gaur egun dauzkan erronka nagusiak, dira, batez ere, kanpoan, gizartean dagoen, edo sortzen ari den aldaketa izugarri hori erantzutea, ez? Beti goaz atzetik, eta aurretik joan beharko ginateke. Orduan, baina unibertsitatea ere da instituzio bat pixka bat zarkitua, ez, administrazioan gertatzen nahi den bezala, eta gaur egun aldatzen dago, ez, gazteak aigea sartzen, baina behar dugu testigu bat hartzea, testigu hori ez digute oso ondo pasatzen. Orduan, bueno, erronka asko dauzkegu, asko dauzkegu, baina batez ere, paradigma aldaketa ikusten dana, ez, bai teknologiagatik, bai hiriak, bueno, niri tokatzen zaizkidalako, ez ditugulako orain arte pertsonentzako egin, edo pertsona zehatz batzuentzako dauzkegu egin da, hor lan izugarria daukagu, ez, aldiz, unibertsitatean edo eskolan oraingoz saltzen deguna da orain dela 20 urteko arkitekto edo arkitekta izateko era, ez? Bakoitzak izango du bere estudioa eta lan egingo du bere bezeroentzat, baina hori ez da horrela. Ze etzuk, ez nik, ez ditugu bezeroak eta ez ditugu etxeak egiten, ez? Bizitza akademikoa momentu honetan eta gero eta gehiago oso exigentea da. Oso exigentea da, ze ez dizu usten kanpoan lan egitea. Zergatik, lan asko daukazu lako hemen klaseak ematen dituzu, baina baita ere ikertu egin behar duzu, baina ez du balio ikertzen bakarrik. Baizik eta argitalpenak atera behar dira hortik, hor ondo aritzeko. Ezin zea beste aldean egon, atope baita ere, biak uztartzeko. Orduan, zer gertatzen da, beti zaude bietan, baina nola biak bere konplexutasuna daukaten, ezin dituzu ondo egin, eta ezin dituzu ondo uztartu, ez nahiko zenuken bezala. Orduan, biak egiten dituzu gaizki, eta erdibidean uste dituzu, ez?